benetan etxipen fase batean edo, ez? Gaudela gizarte mugimenduei dagokionez, ez? Zerbait aldatu daiteke, ez? Ikusten dituzu erakundeak, ikusten duzu erakunden bortizkeria inoiz lehen handiagoa dela, baude zantzuazuk iluna gogorra direla, ez? Beste mundu bat ezagutu dugun ontzat, eta bai dago zera hori, sentimendu hori, ez? Etxipen puntu hori, ez? Baina handikan gato zeno, badakigu, oso subjetiboa dela, ez? Osa, ez dela egia, alegia posible dela gauza galdatzea. Guk gauza galdatu genituelako, ez? Eta ikusten da pixkat hori feminismoarekin, ez da? Ez, martxoaren 8ko mobilizazioetan eta ikusten da pixkat hori, ez? Nik aurten nahi ez, martxoak 8ko manifestazioaren biharamunean ukinuen pixka bat sensazioa. Ze mugimenduari den gorpuzten hemen, ez da? Eta oso ikaragarri transversala, insumizioa bera ben transversalagoa. Osa, ze gizarteko ze jendek ez du parte hartzen, ez da? Mugimendu horretan. Eta ikusten duzu badagoela nerbio bat, badagoela aukera bat, ez da? Artikulatzeko erantzun potente bat, ez? Gaina, hain zuzen ere, ideia hau, martxoaren 8ko mugimendua zegoelako, aipatzen zuten Euskal Herriko feministek antikapitalismoa, eta aipatzen zuten ez zela gelditu behar bakarrikan mezu batean, ez, egunura, ez? Osa, mezu integral bat eman behar zala, ez? Gauza askoren kontrako eguna zala, ez? Eta irudipena dukat, ba, feminismoa ari dela asmatzen, mugimendu antimilitaristak asmatu zuen bezala, eta seinale bat dala, kondutan hartu beharko genukena, ez?